Ea. Ea. Kaixo. Lur! Ez bat Ez du, oso urruti, Elizate. Ama... Oso urruti. Lur bai, baino... Ama lurreaz, kaixo. Bueno, urbildu gara, Eskerrik asko. Bueno, bai, urbildu egia da. gara. Bai. Hortxe. Iruditu zaigu. Hortxe. Bai, iruditu zaigu. Bai. Bueno. Hain urruti ez gara ibili. Bueno, pixkat eskasio, Elizate. Bai, ez da? Zuk espero zenuen asmatuko genuela? Ez, baina, ama lurra eskola ja da, gehiago harri jasotza. Bai, hori egia da. Nola bai. pentatoloian eta ibili den eta... Bai, baitare. Bai. Normala. Itxu nibilita normala. Bai, hori egia da. Bai. Aizu, eta orain? Ze fasetan zaude orain? Orain Ze ari zara prestatzen orain? Oain nire gorputza, rekuperazio fasetan, ezta? no? Bai. Horregatik ez da, ze aurten pentatoloian ez zaitugu ikusi, Lur. Ez, banakakoan ez, binakakoan bai ibili ginen, eta Bai. gero udara guztinde bai naiz plazetatik kanpo, hernia badakatelako lepuan, eta orduan rekuperatu arte nabil, beste posizio batetik behira. Zenbat denborarako? Ez dakit, luzerako. Oan gozointzat mina egiten jarraitzeit, eta indargabe naho dakat besua, ezkerreko besua. Eta orduan, urtarrietik aurrea hola saiatuko naiz abertzemuz, eta bestela, hastia dakaten arte. Aizu, kirolariei gelditzea gogorra egiten zaizue oso, ez da? Hori nola kudeatzen da hori? Geldirik egon behar hori? Bueno, nik egite esan, tamalez nire bizitzan lesio asko eukituten ez, erreixe ematen dut geldik eote hori, geldik ite den dezun kiroloiez, inezin dezun hortan, baino beste gauza batzuk iten. Kasu honetan nik crossfit iten jarraitzen dut, baina moldatuta. Suabe. Suabe, eta gero ariketa asko daude ezin ditutenakin, eta beste batzuk ite ditut. Baina behintzat geldik ez zin dute hon, osak ez. Lur, zure hankako erredur horrek ez dauka zer ikusi zure lesioarekin, ez da? Ez, hau soka jotzen indet. Soka iotzen? Entrenatzen, bai. Eta hori ze, lesionatuta zeundela aurretik edo ondoren? Ez, gero. Gerora, gainera? Bai. Eski ikusten? Alegia, lesionatuta gerora ere, lesionatzen jarraitzen dut. Ez, hori da erredura txiki bat. Hori da Xabi erredura txiki bat. Bai, nola zen, zenek erakutsi zizkigun hemengo markak? Harrianak edo, Liernik, Bai, Liernik uste dut erakutsi zizkigula hemen. Zuk izaten duzu hemen lepo hartzeko marka horietako? Bai, kontua da, segun zenbat urbiltzen dezun herriare bai lepora, eta segun ze harri mota hande bai, zauri gehien goizu, gutxillo. Lur, konkisi buruz galderarik egin dezakegu? Nahi zuena. Bai? Bai. Gure zuzendariak zer dio? Galdetu dezakegu konkisi buruz? Bueno, gu galdetu dezakegu, eta zuk ja... Bai, ze ikasita egoten dira, eh? Baina bazpare, nik bazpare. Orduan zen, oraindik hemen zaude, baina laizter joan egin beharko duzu, Lur? Ustez bai. Dana ondo jute balin bada, bai. Bai, ez da? Bai. Horre, kasu horretarako esan dezagun, han egiten duzun eginkizunerako, zure lesioak ez dizu... Ez, segun, Joxanek ez balin bait... Gauza zaili jartzen. Hoi da, are aliatuta momentuan esan zian, bueno, saltua praktikatuko dut, eta, klaro, hor junberri izan duen praktikatzea, baina oaingoan ez dakitzeukiko niretzako prepauta. Bueno, 20. edizioa horten gaina, ez da, borobilak, ez da? Bai. Zerbait badakizu, ala, zu joaten zara itxu-itxuan joango zara? Ni, printzipioz, itxu-itxuan joa, badakit nun izango dan da hori dane, baina ezin dut esan. Eta, baino, bai, patxika aurratu itela eta izugarria izango. Ala beti izaten da, baina 20. edizioa izan da, ziur dago, ziur oaindik eketea superatuko dela. Hori beti zurena, aurtengoa izan da gogorrena, onena, ena. Bai. Beti jutelako eskailera bat gehiago jotzen, gaina isola da, eta geroz eta sorpresa gehiago aurkitzeia, eta gorragoa da, orduan, seguru aurkituko gela lako gauzak. Bai, baina konkisen gauza asko gertatu dira, superatzeko zaila direnak, Adibidez, bi batera iristea, hori, bueno, hori nola gainditzen da, ezta? Hiru batera iritsita? Ez, espero batez programantzako ez da oso etekin garrila bi batea aliatzea, baina, bueno, seguru olako gauzak gertatuko iala. Modu batea bestea, berezitasunak aurkituko ditugula ziur no. Lurritzuliko gara pentatoloira, zuk uste duzu urrengo urtekorako, datorren urtekorako preste gongo zarela? Bueno, ez dakit, leheno horretzian galetu jote, eta nik nahi dut parte hartu. Azkenean oain de bai izan da baitare mutilen finala, banakakoa ez, berez neskekin bergenu, baina azkenean bukaera arte bi pertsona bakarrik gatzezien parte hartu lezaketenak, eta orduan neskena atzea bota zan ez. Eta nahi pena emantzia, baina eskeni ernei batekin ezazikor txoruan aiten, hori da, ezin denean ezin da, eta bueno, esan genuen, aber datorren urtean zer moduz. Eta ni horren zaino, aber gorputzak zemuz erantzute egiten, azkenean ez balimana euneko ez etelako egingo. Orduan, pixkanaka. Beste animatuta listo.
Bueno, bakigu konkisen hor ikusten zaitugu, herri kirol munduan ere bai, hoiek zure pasioak crossfita ere bai. Beste zerbait, ikusten ez dena ezagutzen ez duguna gustatzen zaizun zerbait egitea? Ba, nire lana, berezko lana da gizarte zitzaia izatea, gero karrera goantxe bukatu etena, eta gero gauza gehiago ikasteko asmoa dakat. Eta bestela, nire pasioa nire txakurra da. Bai, Eta nire bikotea eta nire lagunak. Bai, txakurra ze gongo da, zuri begira, lo? Etxean do, orduan, akaso, bai. Inoiz egon zara telebistari begira zure txakurra zure ondoan daukazula? Bai. Konturatzen da? Egongo da, ez da? Bai baino ez. Bai baino ez, gustatuko ditzaian jakitea, bere burutik ze pasatzen da. Bakizu ze probatu beharko zenuken, egun batean bere izen esatea telebistatik. Telebistatik, eta ea gero nola reakzionatzen da? Batzutan telefonotikan bai reakzionatzen duela. Bai? Ea, proba egin dezakegu. Nola izena du? Kuma izena du. Kuma. Kuma! Esango digo, aritzek egiten duena, Kuma, oso ondo, Kuma, ez. Kuma, ez, oso ondo. Hau entzuten duen gero esan, etxen hor zer esan dizuten. Zera, hundia, txikia, hundia da. Hundia, horrela, heltzeko eta goxo-goxo heldulekua. Ez da erraldotea, baina bai, 35 kilo pixatze ditu. Esetekua da. Da, zerbait. Horrekin crossfitarik eta egin ditzakezu. Bai, eramatete. Eramaten duzu? Eramatet, bai. Benetan? Korrika egiten duzu? Berarekin? Ez, ematet crossfita horreotea. Batzutan txakurketxoa saltzeia eta jendeak ere saludatzeu eta beha guztua. Bai, Hombre, bai. Benetan? Bai. Ondo? Bueno, motivatu egingo da. Bueno, Lur, noiz zoaz? Esan dezakegu hori edo? Ba, Laister. Urtea bukatu aurretikan. Eta ez da asko gatzen, osea. Zeiz politiaren hori, Laister, Esaten duzu Laister eta Laister ETV baten. Laister ikusiko gara, eta denerako balio du. Bai, denerako balio du. Laister sekulako ediziorik onena ikusiko duzue. Laister, zondo. Ona. Ba, eskerrik asko. Lur, esker. Eta sendatu hori bai. Eskerrik asko, saiatuko da. Hori da, sendatu eta ikusiko zaitugu eta jarraituko zaitugu. Lur Errekondo, eskerrik asko menizategatik eta berehala iragarkiak eta segitu honen gurekin. Itxaso paia. Antzerki zoragarri baten berri emango dugu, emakumeak.